nori datorkio ondo olako aldaketak edo nor egongo dala pixkat desaktibatzen gazteen potentzialidadea. Eta nik esango nuke azken finean hemen atzean dagona, eta ez da konspiratibismo eta olako teorietan erortzea, baizik eta sistema bera, ez, status quo bera. Krisi larria, status quo zere ekartzen ditu, eskuin muturrako bezalako errealitateak, diskursoak atzeragoiak, individualismo, teknologiaren erabilpen kaskarra, bere momentuan fascismoa pasaden mende hasieran sortzen denean, gauza bera gertatzen zen, ez? Ez dut esan nahi parekotasun zuzena dela, baina badaudela, ez? Azken finean ezin da ahaztu. Bai fascismoa eta eskuin muturreko tresnak, sistemaren tresnak direla. Kapitalismo, neoliberalismo, neokapitalismo, azken finean sistema juten dela izenez eta aurpegiz aldatzen, baino sistema bera mantentzen da. Eta horretarako aktibatu behar dituzte, ze bat baino gehiago direla tresna guztiak, eta horretarako klabea da, esan duan bezala, individualismoaren bitartez eta sare sozialaren bitartez adibidez, gaur egungo gazteriari transformatu ikuspegi kontserbadore batetik. Eta hori, nik esango nuke, dala beste erronka bat, eskerrak defendatzen duen baloreak eta defendatzen duen gizarteak bere ganatzeko berriro aipatutako guneetan.